hemen edo abadeari eta berorik aitzeaken? Bai, abadiritxe bai. Bai, ez da. Bai, baten nire lengusini egon nahien lekoen, nire lagurten han, ba, eukibien baserreze, eurek. Mm-hmm. Ez da, da, beze parezako hien txarto. Da, esan doztin, ze miren, juene, beter nahi zune, nire geure, neure baserreze, ondun, eukin zun beter nahi zune, eta etzeko, beti, desaten esan dozten lengusini eze. Esan guztazu, don inozenzio, gero. Ze, badakitxe ez duzun esango zu don inozenzio. Da preguntako zu, don inozenzio ez zein dau? Orduan esango zazu, basela, mehan izuen da nip ezatezu don inozenzio, ez zekuk izen da. Geuretik ekibien baserri hortuk eta soluk eta, pentsabez, don inozenzio, nik inozenzio.